Kaixo, Joni, zemoduz? Anotazo. Oso ondo. Jovenetan, mila esako etortzeagatik. Ni gustora, etornez. Gustora, oso gustora gainera. Jo, el golbakoa zaga, esan didazun bezala, eta musikaritzaat autuko zaitut, bala, abeslaria, gitajolea eta bateriojoleaga izan dakoa zaga. Nolatan, eto bezita izu musika mundua sartzeko gogoa. Oso umetatik nik abestu indot. Oso umetatik. Etxian aitak asko abesten zaban, eta nik usten dut kantatzeko zaletasuna pixka bat berangatik etorri zitzaidala. Eta gero, gero osabak bateria jotzen zuen. Olako aspaldiko rock talde baten, 70ko hamarkada amaieran espresion sonora deitzen zen talde bat, 79an sortutako talde bat, eta egiten zituzten rhythm and blues abestiak eta horrela, eta orduan niretzako nik 86an 8 urten euskala, bereien kontzertu bat ikusi nahan egodarren, eta galitxu nintzen, eta bateria zen nintzen jotzen orduan. Orduan bateria eta hotza izan dira nire lehenengo instrumentuak. Eta gero gitarra zen nintzen jotzen, gogoratzen naiz ikastolan bertan, tailerrak, basagoan ikasgai bat bezala, tailerrak deitzen zen, eta gitarra ikasteko aukera eduki genuen pixka bat, eta lehenengo akordeakan ikasi nituen, Kristinarekin, irakaslearekin, eta gerora, arra sartu zitzaidan barruan hor, gogua abesteko, eta jotzeko, eta kontzertuak eskaintzeko, eta hola sartu nintzen pixka bat. Musikaz apagete zerbait gehiago ikasi duzu edo lanbide bezala edo. Nik lehenengo ikasketak izan ziren kasetaritza ikasi nahan. Leioan ikasi nahan kasetaritza, eta ibili nintzen irrati munduan, gaztean, orduan Euskadi Gaztea ditzen zen, esatari lanetan, argian ere idazten ibili nintzen, musika reportaiak eta bestelakoak ere ditzen dituen, baina kultura mailako reportajeak egite dituen, eta gero telebistan ere, telebistan ere, telebistan nik praktikak egin bertatik bertara saioan, eta gero kolaboratzen aritu nintzen urrengo urtietan ere reportajeak egiten, eta gero hau komedia izeneko programa bat ere antzerki, dantza eta musikan inguruko programa bat, eta ibili nintzen pixka bat. Da gero magisteritza ikastea bururatu zitzaidan, ibili naiz pixka bat batetik bestera. Kasetaritza munduan hasi nintzen, baina gero bateria ikasketak ere banituan, orduan irakasle ibili naiz ere musika eskoletan, eta azkenengo urtietan ibili naiz Elgoibarko ikastolan, Nereareko ikastolan irakasle lanetan, inglesa eta tutore azkenengo urtietan, saltza pilo bat sartuta. Ze polita da beste gauzak egitea, ez? Politxa da. Azkenean, juntezena probatzen, eta azkenean, ikusten duzu, gustatzen jata, hemendik joko dut, eta ametxe. Komentatu duzu telebista mundua eta igualki mundua. Nik ez nekien. Aspaldi izan zen, eta. Flipatuta utzitidatu. Zemoruzkoa izan ziren alako komunikabideetan lan egiteko esperientzia. Politxa, oso politxa. Niri bai irratia, ni beti izan naiz irrati gizon, nola baita esatiarrak. Seguk Elgoibarren, geneukan oin ez dago martxan, baina betianik egon zen irrati libre bat, zazpiki irratia ditzen zen. Da orduanik, asteburuero naukan blues rock txokoa deitzen zen programa bat. Eta juten nintzen nik nire kasetekin, nire CD-ekin, eta ditzen naban programa bat larun batero. Eta orduan banaukan hori irratirako grin hori. Gero telebistan lan inaban, eta egisa esan ere, telebistan pantaila aurrian lan itxia baino, gehiago gustatzen zitean bideoak editatzea, eta reportajea behin grabatuta gero editatu, musika sartu, eta... Baina gero, ez zitzaidan hainbeste gustatzen, kalera erten eta zuzera ETV-koa edo zuzera egize programa bat. Eta pixkat horrek, ez zian hainbeste betetzen ez. Musikagatik ezautzen ninduten, esaten zian, ez du abeslari eta orduan bai. Baina, baldin bazan pixka bat, telebistakoa, arek ez zian hainbeste
betetzen, baina irratia, batez ere irratia gustatu izan jata, bai, komunikabideen mailan irratia. Bueno, zer zer gogoa dituzen galdera hauek egiteko. A ver, preguntatzen diazen. Zer arima beltza. Zer dan arima beltza? Ba. Bueno, arima beltza izan zen gure lehenengo taldia. Aitor Badiola, gitar jolea eta ni ginen, bisako behartarrak eta ginen blues oso zaliak. Eta elkartu ginen, eta bisok sortu genuen arima beltza izeneko talde bat, blues talde bat. Eta zergatik ditu genuen arima beltza, blues musika mota, nolabait sortu zutelako Ameriketan, garai hartan ja Ameriketan bizi ziren beltzek. Afrikatikan esklabu eraman zituzten estatu batuetara, eta bueno, Amerika osora ez, baina estatu batuetan sortu zen bluesa, eta orduan nolabait kotuizko plantazioetan eta bar, hasi ziren beltzak euren nolabait askatasun aldarrikatzen eta eurak penak eta abesten. Eta hor sortu zen gospela edo soula eta pixkanaka hori blues musikan ere bihurtu zen da beltza horregatik, beltzek sortutako musika bazalako. Pixka bat historian oinarritutako proiektu bat, ez? Historian baino, ikusten genuen, zein da sustraia, musika honen sustraia, beltzen, ez? Beltzek sortutako musika da, esango dugu, guk ere badaukagula arima beltza, ez? Zentzu horretan. Ez zan esatia arima iluna geneukala edo baizik eta, ez? Nolaiteko bereien ganako gertutasun bat, adierazten egin. Nola balogatuko zenuke talde horren, jarraipena edo epea edo... Epea, hasi ginen, Aitor da Bisok hasi ginen 85an ensaiatzen, da gero elkartu ginen Inigo Araujo basuan, nik bateria eta hotxa egiten duen, Bisak batera orduan itxenean, Inigo zaban basuan, gero zaban Lander Trinidad gitarran, eta gerora elkartu zitzaigun Joseba Alonso harmonika jotzen. Gero aldaketa batzuk egon zian, urte batzutara Elur sartu zen baterian, da nik abesten bakarrekan hasi nintzen, eta azkeneko lanian ja Patxi Zabaleta sartu zen Landerran partez. Eta ingen ditu, 3 disko. Guk argitaratu genuen lehena guretzako maketa bat bezala zen, baina azkenean disko bezala argitaratu genuen, eta horrekin, hasi ginen ja mugitzen. Eta gero beste bi etorri ziren. Eta laga genuen, oker esparno 2005an edo 2006an. Eta gero horrek hiru disko horrek izan ziren. Egia esan oso ondo pasau genuen, Gero, oker esparnago, keu agileikearekin ekartu zinen, ueka taldea sortzeko, ez? Keuk zakan ja, guk arima beltzan martxan gendela ja, berak basaukan bere proiektua, bakarkako proiektua zala, da instrumentala, atera zalan disko bat, oso politxa lehena, eta ueka deitzen zana uek, gero atera zaban bigarrena Ganbaratik izenekua, eta Ganbaratiken ja orduan ezautu ginen Keu eta Bisok, Ondarruko musika eskolan orduan klaseak ematen egieni, eta bera bebai, bera Ondarrutarra gainera, eta orduan ezagutu ginen, eta disko horretan abesti bat grabatu nahan. Gero urrengo diskoan ja beste bi abesti, eta gero ja urrengua egin zaban, hirukotea osatu nahi zaban, eta Mikel Arakiztainekin batera, hirurak uek osatu genuen. Eta ingen itxun, elkarrekin bi disko, gero urrengo disko bat atera zaban, da hor parte hartu nahan, baina ez ja taldeko partaide bezala, baina diskoan ere parte hartu nahan. Gainera Michael Jacksonen versio bat ikusten. Bai, Birit izeneko kantua, bai. Zer referentzia egongo da, baina zer hausnaketa egingo zenuke arima beltzatik ueka taldera. Ja, musika estiluan, batez ere ezberdintasuna zaban musika estiluan. Guk arima beltzan ditzen genuen, blues, rock, blues eitzen genuen, esaten genuen, baina gero rock asko eitzen genuen. Asko fijatzen ginen, 60ko hamarkadan, 70ko hamarkadan, Inglaterrako eta Estatu Batuetako txuriek nola hartu zuten beltzen musika, indarrakin hartu zuten, eta pixka bat guk ere hori egiten genuen. Eta gero ueken, askoz ere esango dugu rock moderno hau bazala. Rock gogorraua,
eta nik ere bateria ere bai beste modu batera jotzen abanan. Han ueken nik koruak egiten dituen, baina abeslaria keu bera zen. Bakarlari gisa ere ikusi zaltuko, ez? Zergatik bakarlari moduan. Betxu, nire lehenengo talia, esan dizuten bezala, Arima Beltz izan, gero ueken egon nintzen, gero beste talde baten egon nintzen ere, bai, oso ondo pasana bala, bai, disko bakarra argitaratuen Andrakan, ginen, bai. Eta hor, geunden Patxi, lehen aipatu dizuten laguna, gero Baxuan Andoni, gero Amorante, gaur egun Amorante, bakarlari bezala bien, Iban zauan, bere proiektua zen, berak abestu eta gitarra jotzen zen, da nik bateria. Eta gero Zebri zauan, mandolina jotzen da. Zan folk, pop, proiektu bat, eta han ere izan bateria jotzen, baina hau gero utzi nun Jonan Sugramas sortzeko. Izan zela pixka bat ja nire bakarkako hasiera moduan. Eta zergatik bakarka, ikusten nabalako, ez dela erresa azkenean musika munduan jarraitzia zure proiektu bakar batekin batzutan zaila izaten da. Azkenean taldeko parteide guztiek helburu berdina eukitzia, edo dedikazio berdina eukitzia, ez da erresa. Eta batzutan, igual agian norberak gogoa handia dauka jotzeko, edo grabatzeko, edo ensaiatzeko, eta igual bestea ondokuak ez. Orduan tiraka ibili behazera, ez? Eta orduan batzutan hor sortzen dira desoreka batzuk nolabait. Eta esana, nik musikan jarraitzu nahi dut, ez? Nola edoala, eta orduan esana, igual bidea izan daiteke bakarlari gisa hasi, eta gero inguratu momentu horretan gogua, benetan gogua edo denbora daukan jendiakin edo lagunekin. Eta pixka bate hola nahi behin, bakarlari nik abestixak itzen ditut, eta gero, gratuko diazu joat, edo animatzen zera zuzenean jotzen, da, bai, ontsa libre nago, eta pixka tolan jarraitzu txen dut. Hori izan behar nizu, bakarkako zera hori, bultzatuko zuzu nola bai, zure abestiak komposatzera, ez? Bai, Arima Beltzan ondekan gitarra ez naban asko jotzen, gutxi gitarra jotzen ondekan. Eta orduan beti biltzen ditzen komposatu ere egiten naban, baina nik egiten dizkion riffak edo melodiak gitar joleri. Galtzen ditzen Aitorrekin, Aitor, india dugu, ez dakite, nik okurritxu jata melodia bat, riff bat, igual itzen nion, eta berak, nola, eta ez horrez, hola ebiltzen gina. Ondo, politxa da hori bai, baina gero poliki zen ditzen, gitarra hartu eta neu komposatzen, hori zuk esan duzunagatik, ez? Komposatzeko grin hori neukan eta talaxe. Bueno, mila esker etortzea gatik. Bai, eskerrik asko zuri, gonbidapena egiteagatik. Bilaleko Diego oso hangi gure ikusi da, Bai, noski hori. Eskerrik asko zuen. Agur! Hor!